Bueno, eskertzen dut nire burua bake gizon bezala aurkezpeko aukera hau gutxitan izan dut eta balio ematea nire buruari. Ez dakit Unamunok zer gaurkotasun duen, ez dakit gaurkotasunik perzibitzen zaion gure gizartean, berak tratatu zituen auziak inporta zaizkigun, ez dakit gaur gazte bati Unamuno izena esan da zer retortzen zaion burura, oztrego zaio, San Manuel Bueno, Marcos, edo Niebla, edo Basilerreko libururen bat, Abel Sánchez, edo etorreko zaio, eta horretaz aparte ez dakit zer gehiago. Neuri ere, ez dakit, eta hau gomendio hau egin zidazunetik, damutu naizetik, pikin bat gaia ezagututa ekarri nahi nuen, eta ezagutzen azten baldin bazea, bai Unamuno, eta bai gaia adarra, eta adarpunta, eta enborra, eta zotza, besterik etzaizu ateratzen, ez? Gehiagora, kate luzeak eramaten zaitu, komplejuak, eta erakargarria. Eta, bueno, ez dakit, ze helbururi jarri behar zaion mai inguru honi, ez? Pentsatzen dut, Unamunok esan zituen gauza askok Euskari buruz, konkretuki badutela, gaurkotasuna badutela proiekzio bat gaurkotasunean, eta ekibokazio handi batez aparte bada euskala arrazoizko gauzak esan da ere, ez beti modu arrazoitzuan, eta nahi nuke pentsatu eta bi solaskideke pentsa dezatela, ez dakit zergatik, esan behar dudan hau baino, esan dago guztiak zintzotasunetik esanak direla. Zintzotasunean ibilita badakigu izitza honetan, ez dela beti asmatzen eta hori gutako bakoitzak esperientzi personalez jakingo du. Bueno, Unamuno zein dan, seguruena, esan beharrik ez dago, bai bizimodu gora beratzua izan zuela, bere buruaren alde, zela, bere buruaren guztiz kontra aritu zela, ez? Eta burura atorkit bere bizitzaren bukaera, ez? Nola, diktadura batzuen kontra, ibili, exilioak pasa, sozialismoan, liberalismoan lerratu bere burua, eta azkenean 1936ko kolpean nola Europako intelektualei laguntza eskatzen dien uztailaren 18ko sublebazioaren alde egiteko, hori zela eta nolabait zibilizazio, debateko zibilizazioa salbatuko zuena eta beharrezko zela hori. Eta bueno, urte bereko urtarrilaren urriaren 12an gertatu zen Milan Astrairen baten muerala diligentzia eta bestearen benzereiz, pero no konbentzereiz, eta nola desmarkatu zen, ez? Eta urte hartako 36ko urtezar egunez hil zen, eta esaten dute Antonio Machadok jakintzuenean Unamuno hil zela esan zuela. Señalemos hoy que Unamuno ha muerto repentinamente, como el que muere en la guerra. ¿Contra quién? Quizás contra sí mismo. Piskat hori da Unamunoren paradoja. Euskera gaietan ere baditu baina, lehen da bizi ez dakit, nik gaian guztiz zentratu baino lehenago galdetuko nieke bai Iboni eta bai Patxiri. Unamuno aipatzen denean, gutako guztioi etortzen zaigu lehen ideia bat edo bi edo hiru, ideia bezala prejuizioare izan diteke, ez? Baina, zuei Unamuno entzun eta zer etortzen zaizu burura, o zer gogo eta egiten dituzue? Nerea zerrez. Zerrez.
Ez. Generazio kontua izango da, baina niri Unamunoz itzen zidaten etxean, eta itzen zidaten etxean batez ere, ba, euskaren etzai, zela, gero letu nuen pazen la gerra, bueno, uste maizki, baina gero filosofia kontuetan, eta alde hortatik, ba, etzait, gu gaina generazio bezala neria bintzar, Ramon, Zaizar Betuneak ikua frantzesatu batzu ginen. Eta arduan guri beste filosofia klase bat, beste parametro batzuk interesatzen zitzaizkigun alde hortatik Unamunora. Erlikia bat, euskarari buruz gauza xelebre batzuk esan zituen erlikia bat bezala, Nikola ikusten dut, eta karo orduan, konbidatu nauten nian zera ontara, Unamuno eta euskara, bueno, euskara, ni batez ere alde ontaz, bere postura euskarari buruz, eta zera, eta bueno, noraino zuen arrazoia, noraino ez, eta horrekin lotuta gaur egun batzuen artean bintzat nahiko eztabaidatua dan kontua, hizkuntza guztiak komunikagarritasun edo zera bera dute bai ala ez. Eta hori ere Unamunoren mundua bai izan, eta hor ni bintzat nahiago nuke hor mogitu, osea, elkarrizketa honetan. Eta oraingoz behintzat, ez dakit, gano, beste kontu bat ere inorri ekurritu zaiona, baina izan likena, Unamuno, euskaldun berria, idazlea, aresti, euskaldun berria, eta idazlea, hartzen duzu euskara zintzuen, Unamunok intzuen poema famatu gura, Bizkaia, Bizkaiera, baina, bueno, ortodoxenean, eta ikusten duzu arestiren eta, bueno, osea, osea, katedrarena, katedraren problema, noraino bideratu zituen katedrako gora berak, asko egire bat zizion katedraren gora berak, Unamuno beste bidean, noraino da, hori, baina nahi gehien bat interesatzen zaidana zera da, bueno, Unamuno ze gauza bat esan zuen euskarari buruz, bete da, noraino bete da, beteko da, ze problema daude betetzeko, noraino bete egiteke mundu hortan mobitzia, hori da. Nik oraingoz behintzat, hola ikusten dut dalako elkarrizketa hau. Patxi? Bueno, arratsaldeon, edo gau edo, ez, lehenengo, eta... A ber, Unamuno paradoxa azaldea zen, ez? Eta bere buruare horrela jotzen zuen, eta horrela konsideratu izan da, eta nik neu badukat alako paradoxa moduko bat, ez? Batetik gustora eta pozik hemen solasaldi honetan egoteagatik, ohore bat da, niretzako Ibon maisu bat da, beraz, hemen solasean egotea, jamon bertan degularik, beraz, pozik eta gustora, eskertuta, ona deitzeagatik. Baina bestetik, beldurrare badut, eta aitortzen dut zen, eta ni ez naiz Unamunoren gaietan espezialista, ez naiz Unamunoren kontuetan aditua, Unamunoren hainbat gauza irakorri ditut, bueno, lehenengo gauza irakorri duen gainera maoz bat urten dituela, kuriosoa da. Ba, nik mutikotan segurazki, ba, denok irakurri genituen hori, ba, Xabier Txo, eta Dinamita Nomi, eta, bueno, Plazio Mujikak itzulitakoak, eta, bueno, ondoren, gero, ja, Gaztetxo garai edo, nera bezaroan, zegoen guztia irakurtzen genuen euskeraz, eta orduan irakurri genituen liburua egitakoak amaz bat urtekin izango zen, ba, Ibonen Euskal Literaturen historia izan zen. Eta, Unamuno eta Abendaz, Salvatore Mitxelenak idatzitakoa, askoz gehiago kostazitzaidan entenitzen Salvatore Mitxelenarena, Ibonen euskara klaruan idatzitako liburura baino, edukiagatik ere bai seguru, maoz urtekin zer ulertu, ez da? Baina, bueno, baitare, kuriosoa zein momentu honetan parado joari, ez? Nik, bueno, Unamunoren gauzak filosofia zara naiz, filosofia ikasketak egin dituen, eta orduan filosofiako bain bat testu Unamunorenak irakurtzeko modua izan duen, eta euskararen gainekoak, ba, bueno, euskarari lotuta gaudenok, ba, bueno, ba, gure irakurretan, ba, irakurri ditugurako. Baina, ni ez naiz
nik ez dut egin Unamunoren testuen azterketa zorrotz bat, ez naiz aditu, ez ez espezialista, eman ditzaket nire iritzi xumeak kontu horren gainean, eta irakurritakoek, ba, bueno, sugeritzen dituzten, ba, zenbait gogo eta puntu edo ekarri ez. Hori batetik, ez. Bestetik, esango nuke, bueno, Unamunori buruz idatzitako hainbat gauza ere irakurri ditugu, ezta? Hainbat autore euskaltzalek eta abertzalek idatzitakoak, Jose Azurmendik, Xabier Quintanak, Juan San Martinek, Martin Udaldek, hainbatek. Eta Txigarregik, Unamuno eragilea eta polakoak. Eta bada gauza bat, atentzioa deitzen duena, uste dut modu positiboan, niretzako behintzat. Eta da, errespetuz tratatutako pertsona bada Unamuno, desadostasunetik ere. Nik Unamunok euskarari buruz esan zituen gauzetatik oso urrun sentitzen naiz. Ez dinago urrun. Hemen gauden guztio bezala segura eski poza hundiz bere profeziak arlo horretan bete ez direlako. Oso urrun sentitzen ere, edut inungo asmorik, oso urrun sentitzen ere Unamunoren juizio bat egiteko edo sententziaren bat emateko. Eta, baina atentzioa ditzen dit beste batzuk ere ez dutela alakorik egin, bezik errespetuz tratatua izan den norbait dela ez. Eta, ontarako deia egin ziatenean, justu etorri zitzaidan, mutikotan irakorritako Unamuno eta Abendatzura, eta den jore, aliburu hori berreskuratu behar dut, impactante izan zelako. Eta ekarri dut, Salvatore Mitxelenak han liburuaren sarreran esaten duen zerbait, eta zuen baimenarekin irakurri egingo dizuet zitau, uste xamarra baldin bada ere, uste dut benetan merezi duela. Salvatore Mitxelena, Frantzisko Tarra, Zauzkoa, Euskaltzalea zezik abertzalea, eta berak honela dio sarrera horretan. Euskaldun artean arkaiztoz sogin izan dio goia beti bilbotarrari, zeharka, aierrez, bai abertzalek eta bai karlistek. Erlijio aldetik naiz euskararenetik ark ditun akatsak galantak diralakoz. Nahiko galantak izan ere baitira. Salvatore Mitxelenak bere hitzetan esan da, bilbotarrari bere euskera gorrotoa barkatu ezin dion euskaltzale integriste utzo hietako bati. Horrela esaten du, zuzentien izin dizkio bere hitzak. Eta dio, Salvatore Mitxelenak, integriste utzo hietako bati esan ez. Gaurko Euskal Herri osoa ez dugu zuketanik soilki ezur mamitzen ez, integriste jauna. Baizik abertzalek eta karlistek, liberalek naiz komunistek, espainizale naiz frantzizalek, katolikoek naiz bestelakoek, ondrauek naiz lapur lekizkume eta beste barrabesek, baita hoetxek ere zoritxarrez, baita gure artean hain gutxi ez diran pelokirtenek ere. Euskera zalek eta erderaz jardudek, zuk bezala pentsatzen dutenek eta ez dugunok, guziok. Eta beraz, guzion artean baita Unamunok ere noski. Baita euskera gati beragatik ere gizona, eta ez hankaz gora erori, Unamunok euskerari, gu ausartu ez bezalako aserrez eta egiz salatu zizkion akatsak, eta suizidakeriak behingoz garaitu nahi ditugurako. Dialektu eta subdialektuen aberastasuna, kakotxartean, eta euskararen garbitzaletasuna, kakotxartean, aldarrikatzen dutenei honako esaten die, Unamunoren akarrak suntzituko baditugu, guk aberastasun gutxiago behar eta zentzun gehiago. Zer sendagai? Batasuna, gizona, euskararen batasuna. Grazi pixka, bizitasuna, argitasuna, atsegina. Etimologiste naiz gramatikalari gutxiago gure republikan. Hiztun eta irakurle gehiago. Lege gutxiago eta bizitza gehiago. Behingoz bukatu arren. Ur talur azpiko buzok eta zatorketak. Maixukeria gutxi. Neke gutxien ez ulertu eta maita diteken izketa txairoa erabili. Neke ez du sekula maite, jende arruntan. Ez nekeak eman irakurleari, baizik idazleak norberetzat hartu. Ez usia irakurlea baizik erakarri gozetu. Ez kalean txirrista erderara baizik euskeraz jarraitzari eutxi, nahiz da mordolokiru. Labur esan, zentzun gehiago bai, integriste jauna, zentzun gehiago behar euskerak baldin biziko bada. Hots, baldin alegia Unamunok jozion hiletari igesiko badio. Bada ordu munduak jakitezan guretar ospatxoen hau, ez dugula gure kontrako, baizik guretasunaren emaitz dugula. Eta ordu dugu baitare gu gerez, integrituz mukeriak utziz,
bakoitzarik dun ona ezagutuz, euskaltasun zabalenera abia gaitezen. Zabalenera guztion bat. Nik uste dut, setakeriaren aurkako eta integrazio aldeko testu bikain badela, Salvatore Mitxelenarena. Naiz eta aseratik esaten duen, ze hau liburuko lehenengo hitzak dira, aseratik esaten duen desego hitzak jotzen dituela, galantak esan zituenak euskerari buruz, oker galantak, baina horrek, beraz, kritikatu arren, horrela tratatzen du, eta uste dut, Mitxelenaren profeziak ez betetzeko, eta bizikidetza sanoago batetarako, asko ez eraginkorragoa direla, desde luego, Salvatore Mitxelenaren hitz horiek, norbere ikuskerarekin, ikusmoldearekin bat ez datorren guztiak zutara botatzeko jarrerak baina. Txilartegi berak ere, Unamuno liburuz, oso hitz, bueno, errespetu haundikoak erabili zituen. Bai? Entzuten da, ez da dena. Entzuten da. Bai. Txilartegi berak horrela erabili zituen. Edo Aitzolek, pentsa, abertzaletasunarekiko kontrako izatearen inolako susmorik ez zuen, ez? Aitzolek, nien la intelektualia baska, nien la espainola, nien la mundiala brakin poda komparatzele, edo Jose Azurmendik berak esan dakoak. Eta baita ere, zuk aipatu duzu gauza bat, ez, Ibon? Eta da Euskaldun berriarena. Ezke, Unamunok, hizkuntza kontuetan ere posizio oso aldakorak izan zituen, segurazki beste gaietan ere, erlijio kontuetan eta beste gaietan ere, izan zituen bezala, penduluaren alde batetik bestera oso errex joaten zen gizona eta oso modu kontundentean gauzak adirazi behar zituena zen. Eta bai, bera euskaldun berria zen, gauzatxo batzuk idatzi zituen euskeraz, epoen bari bat edo beste, baita ere, eta bukatu zuen azkenean euskera ezin da. Hizkuntza kultua izan, ez digu balio zibilizazioa eta aurrera egiteko, eta beraz bere ezintasun intrintsekoa batik alde batera ustera egin ez da. Nahi, interesatzen zait batez ere Salvatore Mitxelena, ze, karo, mila behatzion eta batian esaten ditu, Unamunok esaten dituenak. Eta Salvatore agertzen den arte, egintzak, euskal idazleak, euskaran defentzaleak arrazoia ematen diote, etzan hitz bakar bat esan euskeraz, arrazearen Unamunoren teoriaren kontra, dana erderaz izan zen. Arrazoi gehiago behar dezu esateko, hizkuntzarrak ez du zertarako balio, neri kontrain behar didatenak hizkuntza hori erabiltzen ez duten ian, aitzaki honekin edo bestearekin, beti daude aitzakiak baino erdera zen antzuteko. Lehen da bizikoa izan zen, eta hor bai da bolazera ziklo aldak eta Salvatore Mitxelenak erantzuten dio eta baina euskeraz. Eta hori beste kontu, ba, nik uste hori markatu behar degula argi eta garbi. Horrek ez duzen nahi, eta nik hortaz itzain nahiko nuke gero, gaur egun, euskerak egin duen zea bilakabide miragarria esango nukenik. Hala ere erdaren gaztelaniaren frantsesaren maila berberan dago potentzia komunikatiboa nolabait esanteko. Nik hortaz hitz egin nahiko nuke, besteak beste hemen, baina hori ez genduk gastu behar. Zeu, nomen hori da guretzen, eretzen bintzatu nomen hori da, zera bat ez da, akulio bat ezateko, a ber, kontu, euskararen kontua nola daude gaur egun ere zure ikuspegitik. Zenbat aurreratu dugu, bai, aurreratu dugu, nahi aina, aurreratu ezakegu erabat, ze problema intrinseko ditu, baldin baditu euskarak, ze hortan, Unamuno kontatzen zuen profezia hortan. Hori da. Pixkat, Ibon, zuk esan dezunari helduz, eta horrein bereziki sartu gabe arazo horietara, Mitxelenaren inflexio puntu hori, ez, hizkuntza aldaketa gertatzen da, Unamuno hori kritika egiterakoan, Unamuno hori buruz hitz egiterakoan, zare horrein diak, Jose Azurmendiren da pakea gudan zaiak eran, zarrera bat egiten du, eta zarrean esaten du, Unamuno, Euskal, miresgarria da Unamuno hori gaurko
nire perspektibatik behintzat, ez? Euskal idazle batzuk, eta zein euskal idazle, nolabait barkatzen dioten edo euskararekiko iritzi hoiez gaindi adierazten dioten atxikimendua. Ez da, eta Sarri Onaindiak ez da du, euskal nazionalismoaren eragilea izan zen. Sarri Onaindiak, bere esanetan, lotzarik gabe, baina ez arrazoirik gabe esaten du. Umekeriak utzi eta proposamen helduagoak aurkestera behartu omen zuen nazionalismoa. Esaten du, kontran edo argumentazioa erabiliz, nolare baite eragin dela gaur minimo gutxieneko baten konpartitzen dugun euskararen diskursoa, ez? Azurmendik berak esaten du, esaldi bakar batean bil daiteke esateko daukadan dena. Unamunok, 19. mendeko ikuspegiarekin ikusi du euskal arazoa. Euskal hori ere, ez dakit perspektiba hori daukagun. Osea, denbora hoietan, Unamuno ez dela bitxikeria bat eta refleksio norbanako eta personal bat bakarri euskarari buruz, bizik euskara eta Europako beste hizkuntza komila artean txikiei buruz dagoen pentsamentu nagusia garai hortan hortik gehiago dijoala. Unamunok euskararena ezagutu egiten du, pixka, eta kauza batekin hitz egiten du, ez? Ez dakit, batetik hori, ez? Ez dut den bere denborako gizona, bere perfil personala baino gehiago, eta horrek ez dut edigun, Unamuno ulertzen lagundu behar. Bata hori, eta bestea Michelenarena, nik euskararen munduan nire percepzio oso personala da, oso personala, eta igual hamen daude gehienak ez daude ados, baina euskara badu batzutan ezker gaitz, euskarako jendeak badu ezker gaitz izateko joera hori, ez? Eta, bueno, pues, euskaldun berri bat da, ez da, eta gizon honen, esanen zintzotasuna, behintzat hauzitan ez genuke jarri behar, osea, analizi erratuak egin zituela, ekibokatu egin zela, baina kezka izan zuela, eta kezka hortan, neurri batean sakondu zuela, gero abandonatu zuen jide bat, ez? Baina, eta ez dakit gaur egungo perspektibati posible litzateken Unamunoren diskursoari buruzko komprensio bat. Bueno, ontarako paperak eta irakurtzen eta auta bestea begiratzen arituta eta berriro ere aseran esan dudan, ez? Ba, Unamuno paradoxa zale hori kontuan eukita, ba, neu nire jolazetan ibili nahiz, ez, bueno, hain paradoxiko den norbaiti buruz, paradoxaren bat, atea hoteliteke, ez, eta okurtzen zitzaidan, euskera ehortzi nahi zuen euskaltzalearena. Ez, nola diteke, euskaltzalea eta euskera ehortzi, bueno, ba, horrela ikusten duenik, ez, bera, euskera ehortzi nahi zuen euskaltzalearena. Eta akullua izan zen, dudai gabe, esan duzuna, nire ustez, akullu teragile jakina izan zela. Ez borondate horrekin seguruena. Ez borondate horrekin, baina egin zuen, ez? Bira, a ber, hemen badak ontaz ni baino gehiago dakien norbait, oain begiak izten ditu, baina nori buruz ari nahi zen, baina nik uste dute hain zuzen Unamunok mila atzen da batean Bilboko Lorei jokoetan egin zuen diskurso famatu horren ondoren, handik hiru astera edo izan zen Hendaiako batzarrean, Sabino Aranak egin zuen hitzaldia. Batzarrura izan zen euskara batuari buruz, zehatz esan da oker espanago ortografiari buruz, jarduteko antolatutako batzar bat zen. Eta han, Sabinok egin zuen bere hitzaldia, kontuan eukiz, Unamunok hiru aste lehenago Bilbon esan zituenak, ba, euskarak etxuela inolako etorkizunik eta horren azela ba, bueno, ba, pake santuan hilobiratu eta hori behinkasi guztiekin eta barra eta barrez. Eta ba, nik uste dut Sabino Aranaren gauzterik onenetakoa justu hitzaldi hori dela. Diferentzitekin zerari Unamunok planteutako posizioari buruz, baina erantzun egiten dio. Zein da diferentzi nabarmena, nik uste dut, ala interpretatzen dut behintzat, Unamunok euskararen ezintasuna faktore intrinsekoetan
markatu zuen. Euskara bera da hizkuntza bezala, ez gauza edo gai estena, gizarte moderno batean dauden komunikazio beharrak asetzeko. Eta beraz, hau desagertu ingo da, ez baitu balio, hizkuntza bete behar duen komunikazio funtzio horretarako. Sabinok egin zuen analizia izan zen, bueno, batetik hori etzuen ontzat eman, faktore intrinsekoena, baina baita ere faktore estrinsekoak ere mai gainean jarri zituen, alegia hizkuntza baten garapenean, hizkuntzaren beraren faktorez gain ingurunean, hau da, faktore sozialek zer nolako eragina duten hizkuntza hori aurrera ateratzeko edo atzera geratzeko. Eta hain zuzen ere egin zuen planteamendu bat, euskararen normalizazioa, korpusaren normalizazioaren ikuspegitik eta normalizazio sozialaren ikuspegitik, ikuspegi bikoitz horretatik planteatuz, defendatuz, proposatuz. Sabinok diskurtso hori egingo zuen horrela, modu berean, Unamunoren erreferentziarik egon espaldiz ez dakit. Baina debate bat planteatzen da hor. Debate bat planteatzen da. Eta bi posizio diferenteak zen. Eta nik uste dut, bueno, uste dut, Unamunok esan zituen gauzak euskarari buruz, kontuan edukiz, seguraski, euskarak momentu hartan zeukan garapen gaur baino askozaz ere murritzagoa hizkuntza bezala, bueno, ba, seguraski gaur baino esplikagarriagoa zen gauza horiek orduan esatea, baina baita ere egia da, orduan bertan beste batzuk ez dutela etxipenaren bidea hartu, baizik eta aurrera egiteko bide batzuk irekitzearen bide dijo zutela ez da. Baina debateari ateak irekitzizkio. Gauza bat. Eman dezagun Unamunok irabazten diola katedra Azkueri. Zein izan gozen Unamunoren bilakabideak? Imagina ezakegu ez, seguro ezko ez da. Zekar hori gertazitekeen, eta neurri batian jendeak zaten, klaro, galduzun katedra eta ze zango du ba gero. Ez da, karo, izkuntzari, ez da, gize. Nik Unamun imaginatzen dut, zera, katedra bazten dut, arduan, karo, zeri gartu berdu kontua, ikasten ditugu zako ondota, noraino aldeatuko tezen. Ez dut uste aldeatuko zanik, ez atera, hazo izkuntza. Baina ez dakit, eta inor horri buruz zerbait baldin badaki, edo zerbait pentsatzen badu ezkertuko nioke parte hartzia. A ber, katedra lortze... Sabinok ere galdu zuen. Katedra lortze ez duenean, katedra ez lortzearena, edo ez dakit horren ondorio, Unamunok esaten du, Azkue apaizaren, eta hitzak balioa dute denak apaizatzen du Azkue apaizaren euskal gramatika filologia usainik ere ez duen baskofilo baten izugarrikeria bat da. Bere garaian nunbait Sabinok esplikatzen zuen, ez dakit epaimaian amairu boto edo zeudela, sei izan gai, azkena ez dakit, hiru gelditu ote ziren, Azkue, Sabino Arana eta Unamuno, eta Aranak esaten du, diputatu bat bat zegoela, Larrazabal izeneko bat, Azkueren alde zegoena, eta epaimaia konbentzitu zuela, hiru ez beste guztiek, Azkueren aldeko botoa emateko, Azkuek beste ikizunen artean, ama mantenitu beharra zeukala. Osa, bakoitzak nahi dituen esplikazioak ematen ditu, baina. Ez dakit, ulertzen, azita, ulertzeko saio bat eginda, Unamunoren ingurune euskaltzalea momentu hortan baskofiloz betea dago eta nolaiteko apologisten tradizioaren oinordekoza gizako bat dago, ez? Eta karo, euskal autore garaikideak ditu, ba, bueno, Mogel zerbait lehen xeago, Txomin Agirre, Iriarte Urruti, panorama oso filologoa izan behar da, panorama erakargarria konbideratzeko. Ni izten Unamunoren garaikidea izan banitz, eta orain bezala pentsatu, gauza zailak, ez dakit ze zareko zen. Gazteleraz, Galdós, Pardo Bazán, Clarín, Valera,
ba, Blasco Ibañez, Rubén Darío, Ramón Jiménez, Bañi, Inclán, Baroja Bera, por cierto, Euskari buruz, gutxienez beste pentsakera bat duena, ez? Eta hor nik uste, nik ulertzen saio bat egin nahi nuke. Osea, Unamunok uste ikusten duela, gehiago ikusten duela, bueno, ez dakit moderatzaile lanetan nahi nahi zen. Ez, ez. Ez den alakorik ez dago. Bueno, bueno, hain dik deskubrituko ditugu gauean zehar beste gauza batzu. Patxi, kontuz. Es que Unamunok azkenean esaten duena da un labrego basko y un lugareño castellano bakoitzak bere hizkuntzan eta bakoitzak bere registrotan gaitasun berdina daukatela edo ezintasun berdinak dituztela kontzeptu jasoak edo kultoak adierazteko, ez da. Euskarari uste hori somatzen diola, osea, zuk erabiltzen duzu mirari hitza, behin da berriro, batuari buruz hitz egiterakoan, eta nesu eta arrazoi duzula, ez? Baina, karo, mirariak, mirari bezala guztiak, imprevisibleak dira. Beraz, previsiblea mirari ez den hori da. Orduan, ez dakit zertaino, Deborak erakutsi du, ez zuela arrazoirik, bintzat ez zuela asmatu, baina, ulertzekoa nire uste, badela, kao, filtro politikotik pasatzen dugun kontua eta... Bueno, ez, pandorama honekin, presupuesto hauekin, nor imagina dezake Unamuno euskara ikasten. Osea, nola hasizan zer arrazoik bultzatu zuen euskara ikasikoet, eta ikasi zuen. Zuen, bueno, hemen ari geran panorama hori baldin badego barraun bezala, ba, zora utaze honor duan, hori dana eta panorama hortan zehaztien eta ezen nik hain euskara ikasikoet. Ja. Beraz, hor zerbait gehiago dago, hor beste elementuren bat egon behar du, eskapatzen zaiguna, zeinaren arabera, tipo hau azten da euskara ikasten. Ez? Zerbait izkau zantzun da, gero nintzen eta hori, bueno, euskara ikastia ez da, bueno, arratzalde pare batean, ez gara, dano dakigu. Eta berak, hartu zuen maila, etzan, poemen arabera eta, bueno, zehon gaizki, hori izatzeko, esfuerza ondila egin behar da, asko zehatu behar da, eta nola sartzen da kontu hortan, orduan, zer da lata? A ber, nik uste, guztiak, guztiok gara, pertsona guztiok gara, ez da? Ba, gure inguruaren eta gure garaiaren erakusle. Eta orduan, ba, Unamunoren tesiek, momentu hartan, orduko errealitatea kontuan eukiz, bueno, ba, agian, arrazoi bide edo esplikazio bidea handiagoa zuten, eta luego gaur baina. Hori, a ver. Gertatu denak gertauta, dai. Esan nahi dut, bale, ba, etzegoen euskara baturik, etzegoen estandar bat, bueno, korpusaren aldetik, bueno, ondoan zeukan hizkuntza handi horrekiko beste muga bat zuzitun, eta bar, eta bar, eta bar. Baina, hortik nik uste dut, ezin beste zateratzea kauza efekto zera bat ez, alegi horrek dena esplikatzen du, Unamunok esan zuena, ez dut uste horrela dedik. Garai hortan bertan bai daude beste batzuk, gauzak beste modu batera planteatzen dituztenak. Ez dakit. Hori, maisuak esango du, baina... hizkuntza guztiek izango dute, printzipioz, potentzian behintzat, ez? Dute, alken, almen komunikatibo bera, Itzengo du hortaz, pixka gara xiago. Itzengo du hortaz, baina eozin kastan, baldin badute ere alde komunikatibo bera, hori lortu egin behar da, eskuratu egin behar da, berez ez dator. Eta segun eta gauza nola egiten diren, potentzia hori errealago bihurtuko da, edo ez da bihurtuko. Eta hor, bide bat dago, ibilbide bat, ze joera hartzen duzun, eta mila gauza. Beraz, baina, Unamunok
zuk esaten duzu, bueno, ba, katedra atera ez zuelako. Bai, hori esplikazio bat da, hainbatek horrela... Markatu, horrela esaten du, baina... bibliografiko zehaztu gabeetan, beraz, ez dakit, Elias Amezagak edo Iñaki Anasagastik esaten duen... Lehenago idatzi zuen. Se enfrentan en procura de la cátedra de Euskera del Instituto Sabino, la quiere, no por una motivación lingüística, sino patriótica, renunciando a la paga. Unamuno la quiere por quedarse en Bilbao y formar una familia. No. Takit gaur arrazoi dugu, baina, segi, bai, bai. Baina, esan nahi duena da, bueno, eta 19. Mendearen azken bolara horretan, 20. Hasieran, ba, Bizkaiko industrializazio fuertea, euskararik ez dakiten etorkin pilo bat, bueno, berak esaten duen bezala geota gutxigo dira euskara dakitenak, bueno, eta bar, baina... Haren ere aldeai. Haren ere alde. Hai, ba, baina... Orduan zatik ikasten du euskaraz? Ikasten du euskaraz. Hori da. Esateko, frogatzeko euskara oso hizkuntza desastre bat da, espertarako... Alegia, egoera horrek ez duela nahi eta ez eramaten... Aginare kontuan hartu behar da, noiz egin zuen da noiz esan zituen, seguruena. Nahi eta ez duela eramaten posizioa edukitzela, ez da. Bilakaera ideologikoa, beste gaiei buruz, erlijioari buruz, jainkoari buruz, gaztelari buruz, espainiari buruz, edo zer gauzari buruz, bilakaera handia da, bizitza osoan zehar ematen duena. Baino gero. Hori ba, baina gaztetan edukitzeken motivazioak eta gero diskursu hauek egiten dituenean edukitzakena ezberdina izan ditekela oso. Gaina Euskaldun berri izan zanean eta euskaraz poema horiek idatzi zituenean apologistena zen, hizkuntzarik ederrena eta munduko gauzarik ez horadakena. Orduan zer gertatzen da gero? Zoratu egiten da? Irakurriko dizue zita bat, aipatu dana, handik hiru astera, berak Lore Jogetan hori esan, eta handik hiru astera, Sabinok eman zuen hitzaldiko zati bat. Ze, kuriosoa da ikustea, garai berean ze bi gauza, hain diferente, esaten dituzten. Katedrarik gabe gelditu ziren bia. Para que el euskera se levante y viva, son indispensables a la vez dos cosas. Hacer lo necesario para la vida, en grande o en pequeño círculo, dentro de su propia tierra, y hacerlo apto de satisfacer esas mismas necesidades. Prescindí de lo primero y el euskera podrá ser una lengua literaria, un instrumento científico, pero nunca será lengua del pueblo, lengua viva. Haced caso omiso de lo segundo y el euskera podrá seguir siendo lengua del pescador, del campesino y del pastor, pero haced lo necesario en grande o pequeña medida a la vida social y apto para leer y escribir de todo. En fin, cuando la sociedad humana sirve para el cultivo del espíritu y para procurarse recursos de vida y medios y progreso, y entonces tener por seguro que el euskera vivirá vida propia, lozana y próspera. Hilabete berean. Zuek, lur generazioa. Bai. Nolabait? Beste, eten bat egiten duzue, euskararen momentu horretako pentsakerari buruz eta euskararen baitan dauden praktikei buruz. Eta eten hortan, bueno, apustu bat eta erronka bat botatzen diozue zeuen buruai. Zeuen mundu horri utzune bat ikusten diozue, nolare bait, hau ez da aguantatzerik. Eta hartzen duzue aurrerako jarrera. Unamuno gestu zuen diagnostiko berdina egiten, baina egiten du hanka. Lagit, zuek egintzen duten apustu horrek, gero urteetan zehar, nolabait irabaz bidean sartu zen, eta irabazten joan da, euskal gizartean nagusitzen joan da diskurso hori, ez? Zuek apustu egintzen dutenetik 10 urtera euskararen egoera berdina izango balitz, eutziko zenioten apustu horri? Dudai gabe. Bai. Da, nire ikuspuntotik kontua etzan zer antzun jasoko genuen. Edo ez dut ondo ulertu arrazonamendua eta galdu naiz edo bestela ez dut ikusten. Zuek apostu bat egiten duzuen, laikotasuna, bati bat kultura modernotzearen. Bai. Eta Unamunok, behin eta berriz, euskararen giroari reprotxo ezela hori egiten dio. Zuk
zu gaur frenu bat zehau, galga bat zera, yeah. Europako zibilizazioa edatzeko. Eta zuek, azten zeate, zibilizazioak, zuen kasuan, frantzesa, zuna munduko, modernidadea, euskara inkorporatzeko apustu egiten duzue. Eta inkorporazio horrek, badirudi, funtzionatzen duela gaur egunera arte. Bai, baina ez diogu Unamuno dei erantzunik emateko inongo zera guretzat Unamuno ez zan ezer. Ez da, konparatu egiten ditut. Ja, bueno, ja. Konparatu egiten ditut, arazo berdinari erantzun ezberdina batzen diozuela. Bai, baina guk ere ez genuen nik uste gure azken muga etzan Unamuno esaten zuena ez estatzia edo gezurtatzia edo guk esagan duen baina, guk euskara zehatziko dugu. Eta euskara zehatziko dugu, hau eta hau, eta alako kontuak, eta alakoak, eta alakoak, eta alakoak, ez. Eta orain arte, gerrandorenean izan dugun literatura guztia botaka egiteko modukoa irubitzen zaigu. Eta hori izan gure, eta hor mobitu egin, eta gazteia ginean, eta horrekin jadan esplikatu dago. Nik uste hori dela. Takit. Ba, zakit, zuk ez duzu ikusten hori, osea, euskarari ez diola ikusten, edukin horrek eragiten diola, berari euskararen kiebra edo auzi hori. Guk ere zenion ikusten, baina asmatu gendun, atera gendun, ingen duen. Baina berak ez du bilatzen hori aldatzea. Berak ez egiten du, ez egiten du. Baizik eta entierra montatzen du. Bera, notario lan egiten du, hemen ez da zer egitea banua. Notario lan egiten du. Bueno, esan egin, bai, deskribitzen du. Inkluso iristen da azkenean, a ber, gaztelania ez diren beste hizkuntzei dagokienez, momentu batzutan, bueno, katalanari, bueno, usten dio alako takte bat, edo ematen dio alako arnazi dat, azkenean ez da katalanari ere. Azkenean da, Espainia bakarra. Habe, nik uste dut, nazionalismo linguistiko espainiarraren oinarriak... Linguistikoan eta bestean, Espainiaren uniformetasunaren... Berak jarreta euska. Baina gero. Uniformetasunaren prezore bada. Oso nagusiki, 1921ko kongresuan eman zuen diskurtso hortan... Baina 80 urte pasadia, eh? Amonek oraintxe esan duen hori, bai... Bueno, berak... Uniformetasunaren... Uniformetasunaren generazioa eta Unamuno konkretuki, osea, Espainiako uniformidadearen defensore eta prekursore dira. Komuna deitzen dio azkenean, bakarrari. Euskarari buruz egiten duen, diagnosi egiten du lituanoari buruz. Osea, esaten du, lituanoek hobelukete alemanez hitz egiten hasi zuzenean, tonteritan ibili gabe. Bazkenean ruso zitziten bukatu dute. Literaturarik ez daukate, kasi. Zerbait, bai. Baina behi gazi. Bai. Eta hori esaten du. Etzaiak menderatzen ez dezagun dutzi geure burua, geure ondare zaharra babesteko asmoarekin, zeren etzaiak irabaziko digu, eta gero dut, borondatez kontra. Geurean atu beharko ditugu, irentzi beharko ditugu, etzaiaren postulatuak, ez? Baina hori, esaten duenean, euskararik gabe, euskal harima, edo euskal zikea, posible dela, ez da ikarri? Posible dela ez, oen digeiako esaten du. Esaten du, behar dela. Euskal harima salbatzeko modu bakarra, besteak beste, euskara hilobiratzea dela. Zeren eta modu horretara, euskaldunok inbaditu ditzakegu beste batzuk, gure, hain bikaina den izpiritu eta harima eta hori guztia bestei inposatzeko. Gauza horiek izatera egizten da, baina honek, bai, Espainiak nazionalismaren oinarriak jakina jartzeitu da, diskurtso horretan esatuaterako iristen da esatera. Espainia ez dela nazioa ere, baizik renazioa dela. Renazioa dela bitarteko guztia ezabatu egiten delako eta ezabatze horretatik renazimentu bat, bir sortze bat gertatzen dela eta hori da Espainia. Eta izkuntzarekin gauza bera ez, izkuntza bakarra, nazio bakarra, bakarra, bakartasunaren batzutan komuna deituz. Oinak gehiago daude. Ez du disimulatzen, ez dagoen batean, diplomatiko izateko asmorik ez dagoen izonak.
Bueno, pardon, Ibon, zuk zuritzen zaizun problema hori, osea, euskarari egosten dizkion mugak, ezinak, pixkat, sartu daitezen hor, Azkenean eta ondo-ondoan dagoen problema, niretzat, konponbidek ez duen problema bat da, hizkuntza guztiak, zera, plano ideal batian ere, herramienta guztia dituzte, zera, bere mundua esplikatzeko edo, eta bestere mundua esplikatzeko. Hizkuntza guztiak gaitasun komunikatibu bera dute, ni asko kezkatu nau, azken urte honetan, kantu honek eta ez dut erantzun garbirik, Oli, abestiok erroko. Ez, ezan nahi dut, adibidez, hamaz. Esaldi... Hablar de su libro, es de mi libro, Milena Tusquetsen, zera, también esto pasará, liburua zitzei nahi dut. Eta Milena Tusquetsek dio, pienso en Santi, que ya debe estar esperándome y al que, desde que hemos quedado, tengo menos ganas de ver que antes. Y pienso en los otros hombres que como parches camuflan una reticencia profunda a volver a intentar construir algo que, de todos modos, acabará en ruinas. Y tú listas usted, es al día busqueras. Y tú listas catalanes. Libro hoy, Europa cuiscunza gustietara y zulida. Praktikamente, antzadanez, galegoz ere bai. Zuek uste duzue, esaldi euskaraz ematia edo beste horietako edo zein hizkuntzara ematia, ba, pfff. Igualeko errexea edo zaila dela, nik uste dut ezetz. Esaldi hau, frantzes bat entzat, ingles bat entzat, aleman bat entzat, itultzia da, euskara bat, euskaldun bat entzat da, jo, ez honekin ezin dut, abera mendik lortzen da, baina hori zer da. Zaita, ez un intrinseko bat. Intrinsekoa da, hori galdetzen dut, nik, edo estrinsekoa da, ez da, nik ez dut. Zaten, da, izkuntza, amen, zede, izkuntza guztia, zera, komunikarritasun, almen bera dute. Abai, Beste aldetik ere ez dut argi, ze, karo, txinar zibilizazioen mendean biziko bagina, orduan, nola ebiliko gineak danok, problema ez alda izango, inguruan ditugula hizkuntza piluak, nahiko antzekuak, indoeuropeoak, gehienak, eta hori bere bidea indute, eta karo, gu ez gara rolli hortan sartu indala oso gutxi arte, eta desventaja hori dugu, eman zen badizkigute, egun urte gehiago, haiek bezain automatikoki itzuliko genuke olako esaldi bat, amalau errelatibo eta ez da gizetazarekin. Edo nik ez da bat ere garbi, kontu ba. Horren errezeta ez alda erabilera. Zer? Erabilera. Erabilera zer? Erabiltzea. Alegia. Azkenean, euskarak gaur, unamunok, hilobiratze profesio hori egin zuen, baina euskarak egin duen bidean. Bai. Bai. Bai du, bai, gabe. Ez bakarrik azkunde zuk esan duna, izturien azkunde badauka, baina baita ere azkunde funtzional bat, lehen erabiltzen etzan ere mutan erabiltzen da, administrazioko izkuntza da, legetan izkuntza da, ezkuntzako izkuntza da, unirizateko izkuntza da. Horrek guzti horrek ez dakit eraman duen euskara behartu duen, baina horren eskutik gaur euskarak uste dut nik hortuan, baina askozaz ere... Dudari gabe. Gaitasun komunikatibo haundiago. Dudari gabe. Baina hizkuntza indoeuropeoen gaitasun komunikatibo berean dago? Agian gehiago erabili behar dagoen indikan. Eta agian, hau galdetu egiten dut, edo botatzen dut, maizua provokatzeko. Agian, ba, inguruan ditugun hizkuntzetatik hartu behar ditugun rekursoa hartzeko konplejo gutxigo behar dugu. Hori da guztia. Ni konplejo ipe eta alari etzaizki kontuak ateratzen, Osea, zein guztiak hartuta, zein nahi dezen guztiak. Orduan erantzuna bautatu. Ez dakitela, da erantzuna. Ez dela batera garbi ikusten. Unamunok azken batian ez dute zuen arrazoirik bere buruaren kontra nola baitezan. Ez dakit.
Euskaren... Esate bateako... Euskaren kontra, eta erabiltzen du argudio hori, ez? Zan ez, beste hizkuntza guztiek ondozko hizkuntzen rekursoez baliatu direla beren hizkuntza indartzu egiteko eta gaitasuna emateko. Eta aldi berean gaina simplifikatu egiten dutela. Euskal apologistek euskararen zailtasunaren loa egiten dutela eta zenbat eta adizforma gehiago 2000 baino, 14 mila hobeto gure hizkuntza larrepera da esateko, ez? Baino aldi berean gero euskarari egozten dio aldauka ba bere hiztegirik salbu eta baserri giroko lau idea esateko, ez? Hor kontraesana dauka, eh? Baina zure jarrera badauka pixkatu Nabonoren ezkortasun horrekin. Ba, ez dakit esaten zula, besteak esaten zuen, utzi, debora egin zaldu, egin zuen eta... Ba, ja, a ber, baina, eman dezagu, nik esate... mientras Lala, su mujer está fregando. Dale. Euskeraz, pin, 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 pin. Baina ez da mazera, mientras Lava, su mujer, que por cierto, antayer fue a no sé dónde y le pidió a su hermano que estaba en no sé dónde, no sé qué, no sé dónde... Zuk, mientras hori atzian, azkena jarri behar dezu frasean, a ver... Intzazute prueba, bestela. Bitartian, ez da mazera, nik josten egin itzan, besteak ez dakiz egiten zuen bitartian. Baina, nik atzu behar zian, baina, klaro, bestela... Bitartian, bitartian. Orduan, bitartean aurrera bota behar da. Kompetitiboa izateko mundu honetan. Claro, kompetitiboa izateko gure munduan, beste mundu bat ez. Baina nik itzuri behar bilde baldin badet, eta gero traduzio automatik bat. Itzuri behar badet hori ez dakizen, nu, nahiz enpresak agarra, ez dira kompetitiboak, orain goz bintzat. Eta badaude, mientras bezalako, eta aukerrabak badaude. Beraz, hor, problema handi bat dugu, problema handi bat dugu. Bai, baina guk esatatuko atzera karga hori. Dain. Aditzarekin da, bueno. Dain. Bone, baina barru baino sartuta daukagu, ez da? Hori gainditu diteke. Gainditu diteke da demostratzen da. Hainbat idazlek demostratzen du hori gainditu diteke da, ez da? Ez detu lertu orduan. Atzera karga hori izan edut, bueno, altube... Bai, bai, bai. Ez, altube danak kendu. Bai. Zerak danak kendu. Kendu danak. Baina, mientrasen, ordezkoa. Euskaraz, azken pozizioen bota behar duzu. Eta frase baldima ditugu lau hitz, osondo. Amar baldima ditu, osondo. Baina berregun baldima ditu, eta erratera zertaleik, jarrezagun berrogei baldima ditu, derbente botatzezu bitartean bukaen. Problemako mundu lehikenik, zera, ni hortaz konturatu nintzen, zera, itzultzen, koronavirus ifamaz, kortazarena. Mientras bat, eta segiten zuen. Tarduan, azkenean, bitartean koma, eta ondo xamar gelditzen, zan beste batzuetan ez dain ondo gelditzen, baina hor behar ditugu, karo, noiz ere, noiz eta hori edanak aurrian botatzeko hori azematu dugu, baina ni neho bitartian ere, abreti botata gero botatzea edo bitartian eta orain goz behintzat ez du funtzionaten, eta hor problema bat dugu, eta problema komunikatibo bat dugu, eta hortan ez gera inguruko, kompetitun behar dugu nizkuntzen mailan ez gaude, hori da, nikola ikusten dut. Teorian izkuntza komunikatibua, izkuntza guztiek almen komunikatibo berbera izango dut, baina gaur eta hemen dudaitan dut. Eta niri nola, gaur eta hemen interesatzen zaidan, eta ez... Ni problemari ikusten dut, eta nik uste jendeak horri buruz pixka gehiago igual pentsatu beharko lukela hor problema bat dugu. Baina muga horiek gaitasun komunikatibari dagozkionak beste, bueno, bakoitza bere modura hizkuntza gehiago kere izango dituzte, ez da? Hombre, indor... Esan diteke hizkuntza batzuk gaitasun mugagabeak direla eta beste batzuk aldiz emugatua direla. Horrek ez aldauka zer ikusirik lehen aipatu dudan zenba denboran, noiztik, zertarako erabiltzen den? Seguru asko bai, bai, bai. Baina ez nago seguru. Nik ez nago seguru. Hori ezintasun natural bat edo beste... Seguru asko zirkustanziala izango da. Inguruan ditugun hizkuntza guztiak etorki bera edo dutela alde batetik, eta beste alde batetik nahiko batera joan dirala. Katalanek adibidez, hizkuntza batu zutenean, gerra aurretik, ozan, Errepublika garaia, baina lehenago, lehendabiziko gozaintzutena izan zen, Europako novela
inglesa, frantsesa onenak itzuli baino gaina itzuli handik atera zitezkeen errekurso espresiboak etora ateratzeko. Nik liburuan esaten dut, literatura europar guztia, bueno, inglesa eta frantsesa, frantsesa lezen duen baino katalanez irakurtzen dut, asko zazero biagoak diralako, itzulpena katalanera, ez de gaztelaniara baino, adibidez, ingles, frantsesa, ingles batez ere, zeranak, ez de, bai poeta eta bai idazlenak. Claro, gugolako zerbait ikusi beharko genuke, berriz gure itzulpen lana eskautan ez zotedan, ez itzuli baitzek eta egokitu euskerara kontua. Claro, itzuli beharrian egokitzen baldin badugu problemari, problema saiestu egiten dugu, baina ez konpondu. Eta hor, problema badugu. Unamuno dala eta azkenian, problema, bueno, unamuno dala eta unamuno ikusi zuen bezala, problema badugu. Eta ez duko ponbide erxanik, uste. Batez ere, ikusten ez badugu, problema badugula. Eta hori, itzulpenetan, ze zu zure kasa izanean, baina itzultzen izanean, eta berri dira, mientras ba boldin badezu, eta gero, hartu Kortazaren, zera, konopesi, eta nik orain bitartan jarri behar etor? Horrek ez du funtzionatzen inundik anere. Oi, esaten duzu problema hori, eskate, tiraiteko, zure... Dai. Esate duzu problema bai. Konpontzeko bai. Jarrera ere importante izango da, alegia. Bueno, ba, azken garaiotan, ez, irakurtzen ari geran gauzak, bai. Azken urtean Amurizarenak, bai. Altonagarenak, bai. Bueno, ba, no, Altonagaren liburaren bere titulutik hasi besterik ez dago, ez? Bai, bai, bai. Ba, Leizarragaren erlatiboak nun egon diren, nun egukitugun urtetan ikusteko. Hori jarrera bat non? Urtetan, urte gutxitan, eh? Urtetan, urte gutxitan, azken nago mendian, eh? Leizarraga bezala idatzi izan dute euskal, idazle guzti guztiak mila behatzirun arte. Bai, ba. Bai, ba, horregatik izan du jarrerarena. Ja. Bai. Nik batzutan impresioa daukat. Bai. Impresioa, eta hau, hasiera esan duan bezala, ez jakin batean maizuari galdetzen dio. Baina batzutan impresioa daukat, garaibateko garbizalekeria. Bai. Kritikatzen eta horrekin ez gaitzala inork identifikatu eta horretan beraldiko saioak egiten ditugula, baina danok daukagula barruan garbizale bat, euskararen zuzentzaile bat barruan danok daramagun bezala. Gaizki esaten ari ondo nola esan barruan zuzenduko duena eta ez oso teknika motibagarria. Azkenean, ez? Euskara erabili dezan dan hori. Ba, garbizale hori ez aldago, ez aldaramagu danok nola baite barruan. Eta alako erreparo bat beste... Eta garbizale, garbizale horrek zerk, zer eragozten digu garbizale horrek? Zein erabiltzia adibidez eragozten digu? Edo zer eragozten digu? Edo aditza hasieraldea botatzera? Edo eske, ez dakit ze garbizaletasunez ari zeran, eh? Bueno. Eta momentu honetan garbizalekeria... Txarrena euskararen zada garbizalekeria sintaktikoa. Aditza bukaeran jarri behar hori. Altubek asmatu zuena, Michelenako zondo esplikatzen du. Meza, asmatu nintzen, baina jendeare gustatu zitzaion, eta akabo. Baina garbizalekeria hori. Handiena niretzat, handiena niretzat. Bai, bai. Hortara, no? Bai, bai. Ja, bai, bai. Baina, bueno, badago. Arazo hori sozializatu ere egiten da, ez? Gaur? Gure idazbeak, adibidez, gerota gehiago dira, idazterakoan badakite idazten ari diren novela hori hilabete gutxiren buruan bi hizkuntzetan jarriko dutela merkatuan. Ona edo komertziala bada, bestia. Ona edo komertziala bada, bestiak ez. Ez, nahi du. Ba, nahi, bai, bai, bai. Gero zeateatzen zaio. Eta batzuk, osea, egun berean aurkesteraino. Eta dolare bai, gure laun esango luken bezala, merkatuan obra bera alkarrekin konpetitzen jartzera, nio? Osea, nire novela erderazkoak konpetitzen du nire novela euskerazkoarekin, ez da? Eta hor,
badago horre zerbait, ez dakit komunikagarritasuna den, jendearen ezina den, hizkuntza berarena den, nolabait, faktore batzuk, bueno, pues, ez dakit, bere horretan regresiboak bilatu ditezkenak, edo faktore positiboak direnak. Ez dakit, hizkuntzaren gaitasuna, zuk aipatu duzun parrafo hori, seguru, Unamunoren garaia baino soluzio hobea dango. Dudari gabe. Bueno, bale. Berez eman zaio. Badago gordun. Aurrera egiteko motibo horik ez. Bai, bestea, ez dakit. Bestea ez dakit. Hizkuntz politika konpondu beharko du. Hori ere. Ez dakit, arazo hortaz nola... Nola jabetu, nola praktikan jarri? Nik, bakit ez duela, ez dira hundirik esaten horrekin, baina jarreraren kontua nik ez klabea, edo horretan. Ba, zeinen jarrera? Ba, bai, itzultzailearen jarrera edo idazlearen jarrera eman dezagun? Itzultzailearen jarrera, bai, bai. Ez daukat soluziorik, ba, aurkitu egin barretu, asmatu egin barretu. Ja. Yeah. Bildurri gabe. Ja. Yeah. Baina zerbait, bildur falta, baina zerbait gehiago behar dezula uste dut, da nadala, eh? Osea, zer, katalana zer? Baina behitu Unamunon garaitik honea, bueno, dudarik gabe. Nolako garapen egin. Dudarik gabe, bai, hori dudarik gabe, bai, bai. Eta zer nolako bai, bai, bai. Gaur egun berak esandako ezerk ez luke eukiko gaurkotasunik, edo ez dauka proiektziorik, edo arek nolabait zerrendatzen zuen problematika hori ez daukagu? Nik ez dut uste. Nik kontua ez zautzen dudan neurrian ez dut uste. A ber, nik uste dut hori, a ber, profezia idagokien ez biztan da, zorionez, errealitateak berak eta gizarteak, izunen komunikak, errapusatu hori, hori alde batea utzi du, ez dut dut, akitxo. Zorionez, ez? Beste gai batzu badute gaurkotasunik, bai, adibidez, 2008an manifiesto por una lengua común atera zena, irakurtzen baldin badugu, eta Unamunok 31ko diskurtzoak eta horren izpide izan dugun horretan esan zituenak irakurtzen baldin baditugu, parekotasun, antzekotasun ugari aurkituko ditugu. Dudai gabe. Bueno, ba, Arestiren poema laburraren meabe golpea y dotarari, dale suave, meabe España contra España, solo es español quien sabe las cuatro lenguas de España. Zora garrera da, zora garrera da, zelen eta bueno, bueno, provokazio bat da, eta da erantzun bat, bueno, azken batean adierazten diona besteari, ba, bueno, Espainia bakarra edo anizkoitza, zer dugu ez da? Hizkuntzei dagokien ez ere. Hori denak gaurkotasuna, horrek guztiak gaurkotasuna. Parlamentuan zaudela pentsazazu, legebiltzarrean barkatu, eta... Parlamentuan hori legebiltzak. Eta bilak. Eta bizikidetza famatu hori planteatzen dugu. Unamunoren diskursoa bizikidetzan nola integratu diteke edo nola bizi diteke euskararen aldekotasun bat eta euskararen praktika bat diskurso horrekin. Legitimidaderik badu diskursoak gaur egun, Unamunoren diskurso horrek, Ibon, zuri dira. Baina ez dut uste eta bosta jola zait. Eskubide personalaz aparte. Zer ze pintatzen du Unamuno gerra honetan, egia zan, niri monumentatzen zen bakarri kontu hortan. Baina ez que hortan ere... Gai jarri digute. Bai, bale. Baina Ramon, ez ez oso, oza, uste dut oso galdera oportuna dela. Zer eta... Unamuno berak esaten du, testu batean ez niz goratzen nahi buruz esateko nunden, artikulu batean esaten du, beste kontu bat dela, bizikidetzaren kontua eta komenientziaren kontua. Osea, esaten du, agian bizikidetzarako komenigarri da, nik esaten duan, hau horrelez izatea, izik eta bestela izatea. Baina, eta errek berera bueltatzen da esan ez, euskerak ez du badio.
ezintasun intrinsekoa dauka. Claro, eske Unamunok azkenean ideologia baterako oinarriak jartzen ditu, baina jartzen ditu argumentu nagusi bezala, 31 arte behintzat, aurreko urte horietan guztietan, argumentu nagusi bezala hizkuntzaren beraren barne ezintasuna baliatu. Ez argumentu politikoak erabiltzen. Ja, ja, ja. Argumentu politikoak geroago azten da erabiltzen. Eta gainera, argumentu politikoak erabiltzen hasi aurretik, espreski aipatzen du. Otra cosa es, ¿qué es lo conveniente? No, ¿cuál es la conveniencia y en qué consiste la convivencia? Olako frase bat erabiltzen du. Osa, berak aitortzen du, seguraski bera esaten ari dena, ez dela hain egokia edo onuragarria bizikidetzarako. Baina, ez duen ez balio. Katalanera esan egiten du, abogatu katalanak, bai. Eian kapazak direla abogatia gaietan, bai. Elkarrekin katalanez izaiteko, eta hemen planteatzen denean, profesionalen artean, euskaraz izaitea, zaitasunik handienak profesionalek beraiek edukiko lituzketela. Baina hori bai dala errex konpontzen dan kontu batean, nik uste gaur egun ja konpontu dala, dibidez, alde hortatik, ni bai ez uste. Nien dira bezain problema zaila. Bai, karo, eske, joder, hizkuntza juridikoa, bestek esaten zuen bezala, no eske sea complejo, eske es complicado, que no es lo mismo. Claro, claro, hori ere kontuen hartu behar da. Bueno, ba, ez dakit. Nik uste jendiak ere zatu beharko lukela. Zateko eskubidea eukitu du, entzun bakarrik ez. Galdera, galdera edo iritzia edo, dana, dana, bale. Bai, bueno, a ber, nik hiru puntu, aipatu nahi dituzke, bat autokritikarena. Nik ez dut ulertzen zergatik Euskal Herrian, herri hain katoliko honetan, autokritika konsideratzen da gorrotoa eta ez maitasuna. Zen, persona batek, egin dezake kritika bat bere hizkuntzarekiko maitasunatik, eta ez gorrototik. Adibide bat jartzeratik, ez? Persona guten bada psikoterapia bat egitea eta bere autoestima edo kaskarra baldin bada ez du autokritikarik onartzen. Aldiz, segitzen badu psikoterapia horretan, autoestima hobetzen da neurrian, autokritika gero eta handiagoa da, baino maitasun seinale bezala. Baina hemen ematen du, autokritika egiten badezu, traidore bat zehala, ez dakit zeren kontra zaudela, eta netzako behintzat kasu askotan da justu kontrakoa. Neri autokritika iruditzen zait maitasun seinale inekibokoa. Behintzat kasu askotan. Eta hori guk ez dugu ulertzen. Ez euskararen kasuan, ez famili liskarretan, ez autokritikan, ez... Hori da puntuan etzako oso importantea, eh? Eta, bueno, borroka honetan, ez? Unamunok izatzen borroka honetan, bere apellidoa bera bezala, ez? Lehenengo hiru izkiak femeninoak, azkenekoak maskulinoak. Eta borroka bat egon zen, ez? Izan lehik ez dugu borroka positibo bat. Bueno, gero, bigarren puntua, ba, bueno, itzezaite interesgarria, badago la jendea konsideratu izan duna, hizkuntza guztiak ez daukatela komunikatzeko gaitasun berdina. Eta ez dira fascista batzuk, ez da gutxiago erik ere. Hogei garren mende hasieran, egon ziren batez ere Europako ekialdean, hizkuntzalari askok proposatzen zituztenak aldaketak hizkuntzetan hizkuntza horiek eraginkorragoak izateko. Hemen Ibonek oso ondo aipatu du, ba, aditzarena, mientras, nik ez dakit nola esaten dan jogur menos azido euskera, adibidez, eh? Adibidez, beste hainbat adibide daude, ez? Orduan, bueno, gero ere, hogeita bat mende honetan, daukagu Bernard Bitxajian, ba, desente idatzi duna gai honi buruz, eta berak esaten du, ba, hizkuntza batzuk gehiago evoluzionatu dira, ba, ez? Eta komunikatzeko gaitasun hobea daukatela. Bera frantsesa da. Eta unibertsitateko irakaslea izan da. Frantseseko irakaslea gainea. Eta inglesez idazten du. Eta nik pertsonalki galdetu nion zergatik idazten duzu inglesez. Eta esan zidan, bueno, inglesa frantsesa baino hizkuntz asko zera inkorragoa dalako. Hori bezain simple.
hitzak oso motzak dira, gramatika ez da horren zorrotza, eta bar, bueno, luzatu gintezke pilo bat, baina nor utziko dugu. Eh? Orduan, bueno, ez da ere hain kaso arraroa esatea hizkuntza guztiak ez daukatela komunikatzeko gaitasun berdina. Badu hizkuntzak adibidez ez dauzkatela zenbakiak, adibidez. Edo ez daukatela ia kolorerik, txuria ala beltza, edo adverbio oso gutxi dituztela. Adibide bat esateatik, eh? Bueno, jakina, sujetoa eta aditza aurrean joan behar dute. Niretzako hori evidentea da. Informazio nagusia esaldi batean sujetoak eta hitzak ematen digulako. Hanik esaten badet irabazten ditutela 1.626 euro, jartzen dut lehenengo 1.000, eta gero 600, zergatikan hor dagoelako informazio nagusia. Gutxien daukana da 26 euro irabazten ditutela. Bueno, hau zenbakiak arabeak edo indiok asmatu zituztenak nik uste eta hau oso garbi ikusi ditutela. Ez? Informazio nagusia aurrean jarri behar da. Eta, bueno, hirugarren punto bezala, euskararen ezintasuna behin irakaslea naiz, eta beti dereduan lan egiten dut. Eta, nik ikustet, nire inguruan inork ez duela euskaraz egiten. Inork ez, eh? Ez da euskarako irakaslea ere. Egiten dute euskainolez. Ez euskaraz, euskainolez. Horren, azten dira euskaraz, zer moduz atzo eta egitea da. Erlatibozko esaldi luze bat etortzen bada, gaztelera pasatzen dira. Tipiko. Adibidez, genitibo ambiguo bat baldin badago, edo ze esanik ez erlatiboa gehi genitiboa, automatikoki pasatzen dira gaztelerara. Orduan, hori ez da euskera. Orduan, kritika oso gogorrak egiten dira, bazakit nor nori ez bada berizten, ez? Baina gero, ni semearen andreinoekin junitzen hitz egitea, behin, eta emakumeak pasatu zuen. Denbora guztian euskeratik gaztelera pasatzen. Eta gero sentzian, jendeak esatezula ikusi zaitut ordez, ikasleak ez. Bueno, baina eske hori da, faio txiki bat, nik esan nion zure diskursoan 140 gaztelera esaten duzu. Jakina, hortik aurrera ja euskara utzi hitz egin zuen, ez? Baina nik euskera hutsean hitz egiten jendea benetan oso gutxi ezagutzen dut. Orduan hiru puntu horiek, ez? Autokritikarena, zergatik eran horren zorrotzak autokritikarekin, bi, berdintasunarena ez da gai berria eta badago jendea defendatzen duna eta ez dira fasista batzuk, ez da gutxiagorik ere. Eta hirugarrena euskainolanarena. Nik uste dela gai bat ez dela serio hartu eta benetan oso interesgarria eta oso aberasgarria dela. Zergatik hitz egiten dugu euskainolez. Nik ez dut ikusten gaztelerazko jendeak euskerara pasatzen denik. Erlatibozko esaldi bat etortzen denean, adibidez, inoiz ez. Ez? Espresioren bat, ez daba muy goxua, eta horretako gauza behar bada, bai. Baina gauza oso txikia dira. Oin alderantziz, 80-90 eta motza geratzen ez. Lehenengoa obioa da, beraz, eta, bueno, bigarrenekin ez naiz ondo akordatzen. Bai, autokritika zera maitasunen berera, noski. Jendeak ez du laiten, noski, eta kitxo, nik ez beste zer esatekorik. Gehiago egin beharko lukela, bale, baina bigarrena berri da zantzazun ez edez. Bai. Bai, badaudela, bai. Zer batzuk, esatezutenak, batez estonioak, lituanoak, eta esatezutela, bueno, gure hizkuntzak muga handiak ditu. Adibidez, 19. mendean, Japonian, bi hizkuntzalari japoniarrek proposatu zuten japoniera uztea eta beste hizkuntza bat astea. Japongo hizkuntza nazionala bezala. Eta biak ziren, hizkuntzalari abertzaleak, eh? Biak. Baina esate zuten, claro, ezin da konparatu adibidez txinoak daukaten errestasuna hitz egitean guk daukagunarekin, ez? Da, bueno, nik galdera hau japones askori egin diet eta denak erantzun diate berdina. Hauain dela gutxi on izan japones batekin Kanadan biziana eta santzian, bueno, nik Kanada jun izan bizitzea eta japonesa iaia azu eginon. Zen inglesak beste ritmo bat dauka, beste txispa bat dauka, ez? Japonesaren aldean. Eta japonesa, bueno, mantentzen dut, bera filosofoa da,
zine zuzendaria, ba, ideologian gatik, sentimenduan gatik, baina ez ikuspegi komunikatibo baten gatik, ez? Horrelako hainbat eta hainbat adibide daude. Gau, inglesak abataian ikuste da hundia daukala, eta da, bere gramatika ez da zorrotza, ez daukate hizkuntza akademiarik, ez? Batzuk gute zai ikustea pelikula amerikano bat, eta, bueno, inglesa akademia batean erakusten dizutena, ikuste zuena pikutala bihatzen dutela, ez? She don't know, osate dute, ez? She doesn't know, she don't know. Eta horrela hainbat eta hainbat gauzekin, horrean, ba, bueno, nik uste, akademia zorrotza eukitzea, hizkuntz adi sistema komplexu bat eukitzea. Gauza guzti hauek ez diote mesederik egiten. Barkatu, esan dizu zeintzan galdera. Bueno, zeintzan zure komentarioa. Ulertzen, eh? Barkatu. Taun bidean zera. Dana da, hainbat gauza komentatu nahi ditut. Eman dezagun, hizkuntza guztiak ez dutela gaitasun berbera. Nire erantzuna da, eta zer? Nere mundua eta nere ingurua deskribitzeko adina zera baldin baditut, erramienta baditut, ze importatzen zait japonesa edo inglesa zeagoa dan, malgoa o ez dago inglesa erralduntze prozesu baten ondoren bihurtu zen orain bezain malgoa. Inglesak han zeuden eta nahiko laizai bizi ziren normanduak hau da. Hizkuntzaz frantsesak ziren batzuek ailegatu ziren arte. Hizkuntza goitik bera aldatu zuten eragin frantseste horren erdalduntzaren ondoren era bat aldatu zen inglesa. Zuk orain irakurtzen duzu normandoen aurreko testu, poema epikoa, Buffalo, eta oraingo ingles batek, baino ingles dana dakien batek ere ez du tutikan ulertzen. Eta erdalduntze horrek eman dio inglesari gaur egun duen malgutasuna. Nik hori esaten didatenean eri ene euskera nola idaten erdalduntzen. Bueno, haber zateatzen da nortik. Ze seguro asko euskerazko zeagoa. Ez da aristokratikoki ez ditu izango hain zera atzerako dotoria, baina izkuntzako eta funtzaizu. Aristokrazia gutxi. Eta etorkinak da gutxi. Presenago, inglesaren bidea iten baldin badegu. Nik ez da sinesten. Horre anedotak kontatizun gauza bat baina gehiago anedota dira. Japones horrek fundalat eta gizte da bat, japonez bat. Dozena. Bueno, dozena, bi dozena. Ez que dia dozenaka milioi, dia, dana dia dozenaka milioi. Zer? Bai, baina izan dike moda bat, ez da gizien guzti japonesa, gaina orain industria eta zea teknologia handa munduan sartu da, ez du lainungo problemari mundu hori zeratzeko, eh? Uste dut, eta bat ez zere? Zer? Zu, badaukazu esperantzarik, joizkoan, katalanera, pogabe, Europako literatura irakurtzeko. Zatezu, izkuntz gaitasuna, bueno, izkuntzak daukaten gaitasuna dauka, eta kito, horrekin konformatu behar deu. Ez dut hori izaten. Ez, hori. Ez. Balio dute, balio duten erako, ez gehiagotarako. Ez, niri, zera, oin, frogatzen da eman dezagun, ez, izkuntza batzuk, besteak baino, per se, dute komunikarratasun, zera, amera dintzaitu. Puntu teoriko bada. Nei praktikan, nire zera moldatzen baldin manez, iruditzen zait diskusio akademiko bat. Zenet, alde hortatik ez dut ni problemarik, eh? Eta euskara bera ere inglesaren bidetik, ni seguru nago, orain agertzen da, erromatarren inbazioaren aurreko euskal teksto bat, ez genduk ez ere ulertuko. Eta gaur degun kapazitatearen partean, adibidez, nik ez dut uste, Kristo baino mende bat lehenago, erromatar galdiago, nik ez dut uste euskerak aditz perifrastikoa da, etorri dut, ez itzitzen zanik, etorri ekarri dut, edo etorri naiz, ez itzitzen zanik, ez dut uste. Hori, latinaren zera izan zan. Zan nahi dut, iguera batzuetan, hizkuntza batek beste baten gana egin dezakeen aldaketa askotan ez sinistekua da.
Eta bueno, eta hor dago, euskera, ba, bueno, ez da bain gaizki, ez da? Bueno, ba, aigea, bueno, eta kero, eta bide kuartetik guaz, ba, bueno, ba, lasai, ez, a ber, haizu, asko zokarrago ibili dira beste batzuk ingelesa horien artian, garai batian, eta bira bintze ondo moldatzen dan, erlalduntze, nahiko, gogor baten ondorioz, beraz, lasai, eh? Gu salbatu ginen, dudarik gabe, erromatarren inbazioan, bueno, erromatartzen salbatu ginen, barbaroak etorri zidala. Hori argi dago. Barbaroak etorri ziren, orduan latinaren indarru hori erabat desestu zen, eta berriro, hasi ginean, zeinak esaten digu, etzi ez da lamen egongo, zean gerra nuklear bat, eta gu bakarri zabatuko gerala, eta beste guztiak, eta beste asko hilko dira da, eta bueno, beraz, gerora itzegin eta pasako da, eta ez da pasako, eta nahikoa de pilar egin behar dudanarekin, eta optimistak izan gaitezen alternatik behintzat, ez dakit, eh? Zagit. Nik uste dut, lehenengo puntua gauza bera, kritika eta autokritika behar beharrezkoa dira. Behar beharrezkoa direla kritika eta autokritika. Behar beharrezkoa direla. Baina egiten dira. Ba, egiten dira, nik uste. Egiten dira, eta egiten dira moderadorea naizelako. Baina baina autokritikarekin kontu zibili behar da beste baten autokritika ez egiteko. Autokritika da autokritika. Norbere. Eta norberarena, ez? Eta kritika da norbaitek beste norbaiti edo zerbaiti buruz egiten duena. Eta bueno, mundu guztiak dauka kritikarako eskubidea. Eta guztiok dugu uste dut autokritikarako obligazioa. Gauzak hobetuko baldin baditugu. Eta behar beste egiten da nolestan, ba ez dakit. Askotan egiten da baino gehiago egin beharko litzatekeela dudari gabe. Eta egiten diren kritikak ere askoz oinarrituagoak eta sendoagoak izan beharko luketela zenbaitetan ere, baita ere. Eta askotan oso oinarritua direla, baita ere. Hori, bat dator, egonekin, uste dut obidale badela. Behar barrezkoa da. Nik adibidez gaur hemen gure solasaldia hasi dugunean, justu Salvatore Michelenaren testua ekarri dut besteak beste, positiboki atentzioa deitu izan didalako, ba nola, Unamunok egindako kritika gogor horiek, aldiz, ez dituzten hainbat eta hainbat autore, oso, desadostasunean daudenak, eraman, errespetua galtzera, baizik, eta gainera, bere aitortzera, ez da? Uste dut ez dela, hain zuzen gure artean dagoen ejemplorik txarrenetakoa, hori, Salvatore Michelenarena ez den bezala ejemplorik txarrenetakoa, baizik, eta seguraski onenetakoa, ez? Gaitasun komunikatioaren jaikoa da bilo hortan. Nik ez daukat ezagutzarik, hemen esateko eta diskutitzeko maisua espalego ere, gaitasun komunikatibo bera, duten o ez duten munduko hizkuntza guztiek. Inork ez du, Ez dakit. Zer, lasai. Nik ez dakit. Hori esateko. Baina, ni neu, ikusita gainera euskararen beraren ibilbidea, bereziki, azkeneko 50 urtean, kontu horretan gehiago arduratzen nau, edo gehiago interesatzen zait, evoluzioaren kontzeptua, gehiago interesatzen zait, gaitasun komunikatibo bera den edo ezten bai. Alegia, hizkuntza batek baduen edo ez duen, iztunen premia komunikatiboetara egokitzeko gaitasunik. Eta beste modu batea esangoet. Iztunek ba ote duten, beren tresna hori behar beste zorrozteko gaitasunik. Iztunek. Lehen esaten duenean komplejurik gabe, beldurrik gabe, eta bat. Eta esaten duenean erabilera da, nik uste dut, gauza askotarako atea, leioa, sentido horretan esan nahi dut. Asugarrek hitz egin zuen, norkote du kulpa, hizkuntza hori espaldin bada behar beste zorrotza, edo Michelenak berak, Koldo Michelenak, aizkorak abuztuarekin eta egiten duen alderak eta, izkuntzaren gaitasun komunikatibari dagokion, ez?
Gaur euskerak askoz gauza gehiago, askoz azere gauza gehiago komunikatzeko balio digun tresna da gaur euskerak. Eta errezago komunikatzeko. Eta marruri urte baino. Claro, pentsatu bagenu orduan Unamunok bezala, honek ez dauka zer eginik ez zuen bilakaera honenik edukiko. Ez? Hortan ados egongo gara. Orduan, hemendi 50 urtera euskerak ez du edukiko gaur daukan baino gaitasun handiagorik gure premiak betetzeko. Iritsi geraia topera, ez dut uste. Uste dut askoz ere gauza dinamikoa dela kontu hori. Oso gauza dinamikoa dela. Ezintasunak ditugula, bai, egunero testuekin lan egiten dugu, no? Ez euskarazkoekin bakarrik, ondo dakigu ezintasunak baditugula. Baina, bueno, ezintasun horiek gainditzen joan behar duzu, eta, bueno, irtenbideak aurkitzen, tabar, ez? Neri gehi interesatzen zaik, gaitasun komunikatibo bera duten edo ez baino, evoluzionatzeko ze kapazitatea daukaten hizkuntza horiek. Debate hori gehi interesatzen zaik. Gauza dinamiko bat da guztu. Hirugarna zeintzen. Moderatzaileak esango digu, seguru. Baina uste, agurrena, bide batez hirugarrena da erantzun dagoela esango nukenik, edo ez. Ah, Euskainola, bueno, ja, ja. Bueno, Euskainola, erak egin duen Euskainolaren definizioa. Ja, ja, ja. Zepzio, bagaino gehiago da. Abisatzen dut, Unamuno, bere diskurso famatu egin zuenean, neharrez jarri zuela, baita ere Lore Jokoetako erregina papera egite zuen neska ere. Jaskera gatik eta Euskal Austeridadetik urrun zebilelako, eta bere espiritu gerrero horretan gauzak relativizatzen. Euskararen askundea... Euskararen terminoa zuk asmatu zen duen. Euskainola nik asmatu nuen ez? Euskainola zuk asmatu. Nik asmatu naskoina lo ez? Naiz akordatzen orduan, zindek egiago esan. Nik uste dut euskararen askundea bigarren izkuntza bezala eskuratzeki dator nagusiki. Eta, nola esan, desigoa da, dibertsoa, anizkoitza. Hori guztia ez da bakarrik euskal gizartea, ezik euskal iztunen komunitatea. Euskal iztunen artean era askotako iztunak daude, eta... Eta egoera asko eta jende diferentia... Ebita ezina dela, paradoxikoa da, baina euskaren azkundeak gertatzen den bezala gertatuta, euskal iztunen artean heterogenotasun hori egotea. Eta bai, ni hor, zerbaitek ezkatzen mali bat nahu da, jatorri ez eta txetik euskaldun direnek, beraz, lehen hizkuntza euskara dutenek, ez ezatela lehen euskara lehen hizkuntza euskara izatea galdu, ezta? Baina pretenditzea, euskara etxean ez, bere kalegiroan ez, baizik eta eskolan ikasi duenak neurri horretako, modu horretako euskaldun berri den batek, ze euskaldun berri guztiak ere ez dira, modu berekoak, neurri berekoak, testu inguru berekoak, eta bar. Karo, horrek, gainea, euskaraz bakarrik. Zoragarri egin behar duela, ez hori, imposiblea da. Eta imposiblea da, baina ez euskeraz, edozen hizkuntzatan da hori imposiblea. Hori imposiblea da. Lakuntza akademira inglesa ikastera joaten direnak, urrieta kaleko espaloian gero inglesa ditzen irtetza aldire euren artean. Bueno. Azken gara, hain du batik, hamendik berroita amarr urtera, komprometitzen naiz, bi hauek ekartzeko, faktore estrinzeko, itxeinzeko. Hain da, bueno, ezkerrik asko, nik uste guztua jarri deula. Ni bai, mintzat. Guztio, pozik. Vale, no. Ezkerrik asko.